saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta etorriak beste egun batez, urre eta lur saionetara gaurkoan iruñera etorre gara, arrotxopea auzoan gaude eta lehenbiziko atalean Josu Urrutiarekin egonen gara, bera tomate gorriak kontsumo taldeko kidea dugu eta berak azalduko digu, ba, kontsumo talde honen nondik norakoak eta baita ere, ba, bueno, torkizunari begira ere zehaz moduten Josurekin egonda, badakigu kontsumo taldetan, bertako produktuak behar dituztela ba, abeltzain batekin solastuko gara, baztango abeltzain den peio sarratearekin, berak e, aretzeak ekoizten ditu, eta berak e, personalki, partikularki, ba, aretze hauen loteak saltzen ditu, ba, naforro osoan zehar eta kanpo ere, ba, partikularreik, berai konsumitu ezaten, Peiok ere bere ikuspuntua emanen digu, bera nola ekoizten duen eta nola kudeatzen duen hori dana, eta azkenean hori izango da gaurko saioa, bai kontsumo taldeak eta baita ere ba, ekoizten diren produktuak. Saioaren hasieran esan bezala gaurkoan ere Iruinan gabiltza, nire atzekaldean ikusten duzue margo kita dom poiz bat dagoela, errotxapean gaude, eta nirekin dagoena e, Josu Urrutia da, bera tomate gorriak kontsumo taldeko kidea, eta bueno Josu, iruña iruñarrian populazio haundia bizizarete, eta beti ere badakigu e, nekazaritza eta beltzantzarekin ere zerikusia dagoen jende asko bizi dela, eta alde hortatik pixka bat, e, zuek jau orain dela da bat, ikusi zen dutenez pixka bat behar behartzela pixka bat orain arteko joera aldatu eta etorkizuna beste modu batetik landu nahi zen dutela eta horren inguruan e, tomate gorriak kontsumo taldea pixka batzuk azalduko duzu hobekio ikusentzulei ba nolatan sortu zen edo zelburekin Bai, bueno, pues, gutxi gora bera, orain dela mar urte sortu zen, ez, eta, bueno, gehien bat, e, izan zen, e, gure konsumo e, erak e, aldatzeko, ez eh bueno, eh e, bete zaigu Iruña Iruña herria eh merka handiko, e, eremuak, ez? Honditu dira eta hor, hori pues badoa pues hemengo nekazaria eta hemen, hemengo nekazarien kontra jotzen du, ez? Orduan, bueno, pues horren aurrean e, ikusten genuen zerbait egin behartzela eta horretarako antolatu genuen pues, to tomate gorriak. E, batean, batzuk elkartuko zineten, ez? Ez dakita, e, dana zerotik abiatzen da, eta poliuki, poiki pausok ematez joaten da, ez? Asira gutxi batzuk izango zineten, ez? Bai, hasiera gutxi, gutxi batzuk atzi ginen, baina ba, oso azkarra hartu zuen E, bueno, hartu zuen forma konsumo taldeak, sortu ziren zazpi sortzi talde, eta bueno, jendea unitz elkartu ginen, ta, ta, bueno, jendea pozik zegoen, batzuk ezain pozik, bueno, hau ere konsumo talde hauek pues, badute bere, bere zailtasunak eta bere kontrajarriak, baina, bueno, baina gu beintzak, gure familia behintzat eta beste batzuk pues, oso, oso pozik alde, e, erabakia, erabakiarekin. Bai, e, elburua, orduan da, e, eta ezakit, e, bertako produktuen gehien jan, ez ezakit. Eta poliki poliki hasi da ere pixoat ekoizdekin kontaktuan jartzen, ez? Azkenean zuek nahi duzu e, kontsumo talde bezala, edo zure kasuan e, famili bateko kide bezala, zure familiak ba, kalitatezko produktuak jatea, eta biatu behar da ez, nun hasi ekoizleak bilatzen ez behar da? Bai, bai, bueno, bilatu genuen hainbat ekoizle, e, gehien bat e, bueno, gure lehenengo helburua zen barazkiak ez, banatzea, hemengo barazkiak, e, e, garaikoak ez, Eta gero, bueno, pues beste, beste produktu batzuk ere hasi ginen sartzen, ez? Ogia ta arrautzak ta ardoa ta hainbat gauza, ez? Gero batzuk batzuekin jarraitu jarraitzen dugu, beste batzuk utzi dugu, baina bai, eh, izan ditugu ekoizle batzuk, batzuk ja e, utzi zuten, orain badugu berriak ta bueno, bad, badira Nafarroan ekoizle nahiko e, bueno, e, alako konsumo taldeak e, hori e, mantentzeko edo bai. E, gauza guztiak bezala, ba, denborarekin gauzak aldatzen joaten dira, eta e, zuen e, asierako funtzionamentua, e, zuek e, konsumo poltsa bat edo zare bat edo e, erosten duzu, ezakite asterokoa den, bi astetik nola asitzen eta nola aldatzen joan da. Bai, egia esan da, gu ez gara asko evoluzionatu, ez? Jarraitzen dugu hasi ginen moduan, ez? Eh, hartzen dugu has az, zaski az, bat astero eta bueno, eta betiko produktuekin, ez? barazkiak, garaiko e, barazkiak eta gero ogia eta eta arrautzak, ez? Badira beste konsumo talde batzuk beste era batera funtzionatzen dutela, baina gu, bueno, horrela funtzionatzen dugu, horrela ongi goaz ta ta bueno, ta, konten gaude. Bai. bai. E, momentuan ez dakit, zuen konsumo talde horretan tomate gorriak kontsumo taldean eh, zenbat familik usatzen duzu, eh? Bueno, orain gutxi gora bera gaude, hogei tamar familien inguru, eh? eta bueno, jarraitzen dugu, bueno, jendea animatzen, ez? Gure, gure taldeetan eh, parte hartzeko, eta baita e, e, bueno talde berriak sortzeko, ez? Ez orain Iruñerrian lau talde gaude, baina bueno, badira aukerak eh auzoetan edo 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 Iruñan bertan, pues bueno, talde berriak sortzeko, ez? Ekoizleak ba badu gure ecoisleak badu eh e, bueno, e, bai produktu naikotzo duta, da posible izango zen talde gehiago sortzea, ez? E, zuen kasuan zen bat ordaintzen da kuote hiiabetero ordaintzen duzu urtekoa Mai hillabetero e, ordaintzen ditugu berrogeitamar euro eta jasotzen ditugu horrent truue lau zazki. E, kalitatezkoa goso-gosoak e, garaiko gauzak Guretzak e, oso garrantzitsua izan da beti hori ez e, e, garaiko produktuak hartzea ez. Gainera, bueno, eh, taldean ikasi dugu, bueno, zeintzuk diren, ez? E, e, garaiko e, e, produktoak, produktuak Eta, bueno, ezagutu, eh, ezagutu esag, dugu produktu oso onak, eta, bueno, orain beste produktu batzuk konsumitzen dugu, lehen ez genuen konsumitzen, ez? E, barazkiak, enungoa dire, konkretuki, badakizu iruña errekoak, ingurukoak, edo nundik gartzen dituzte barazkiak? Bueno, orain ekartzen ditugun barazkiak, e, e, etortzen dira gehien bat baltierratik, eta, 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 eta hortik, herriberatik e, gehien bat, eh? arraultzen kasuan, arraultzak dira baztangoak dira, Mikel Altzuarkoak, bai. bai, eta gero ogia lakabekoa, lakabeko ogia jasotzen ditugu, bueno, e, ogia jasotzen e, dugu ama behin, bai, eta bueno, ogi oso gozoa da. Bai. bai. duen ogi horitakoa, ez eh? hori ogi, bueno. Bai, Ozi, bai, oso ogi berezia da, ez, e, jende guztiari ez zaio gustatzen, baina, bueno, nik uste frogatzen bada, Bai, jendeari gustatzen zaioa, ez? Bai. Bai. E, Goita mar familiorain, tomate gorriak kontsumo taldean, eta, bueno, e, zareak edo saskiak hartu bar dira. Baina errezen hori izango zen ez, ordain du, joan da hartu, hori antolatu bar da ez, banaketa genero du produktu banaketa ere ez. Bai, bueno, hasiera batean, ekoizleek e, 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 kartzen zituzten gauzak, e, barazkiak, E, bueno, barazkiak eta hori eta hauzak e, iruñera, e, biltzen ziren gauza guztiak eta gero guk e, e, konsumotaldekoek kontsumo e, taldekoek prestatzen genuen e, zazkiak e, gero banatzeko. Ez? E, orain ja, bueno, ekoizle berak e, egiten du guztia, ez? Bera ekartzen du eta berak banatzen ditu zazkiak orduan, orain e, bueno, guretzat lan gutxiago ez e, izaten da. Antolakuntza behar da, noski baiet, ez, e, antolak, antolatu behar da, eta bueno, eta finantzak, eta denak aurrera eraman behar dira, baina, bueno, e, ongi, moldatzen gara. E, zuen artean, kiden artean, e, bilerak, iten dutu arteka, edo? Bai, bai, no behin elkartzen gara, orain dela gutxi elkartu gara ja urrengo urteko e, egutegia prestatzeko, ze bueno, pues, e, data batzuetan ez, ez, ditugu zazkia jasotzen, adibidez San Ferminetan ta eta bueno, pues, batzutan ere egu berrietan, pues, bueno, pues, igual egunak ez dira ongi etortzen ez, banaketak eta gauzak egiteko, baina, eta hori horretarako prestatzen dugu egutegia, eta bueno, eta gero pues, bueno, informazioa eta gauzak beti bueno, orain parte hartzen ari gara alternatiben herrien antolaketan, eta bueno, pues, beti badira, o sea, konsumo taldean aparte beti edo zein ekimenetan parte hartzen dugu ere batzutan e, alternatiben herria ipatu duzu, zozera ditu dut, kanpotikan, e, urren urterako ez, 2000 eta mezortzirako, ba, iruñan zozera potola antolatu behar dela ez? Bai, dara magu da aurretik ja alternatiben herria egiten, e, oain orain dela la urte e, baionan antolatu zen, orain dela bi urte bilbon eta orain iruñera e, ekarriko dugu egun hori. E, egun horretan zer eginen dugu, bueno, pues gehien bat e, E, bueno, kapitalismoari ez e, e, bueno, aurre egiteko pues, badirela alternativa asko ez, bai kontsumoen inguruan, bai energiaren inguruan, bai finantzen inguruan, eta bueno, e, antolate, antolatzen ari da egun hori, kriston iluzioarekin jende asko parte hartuko du, eta bueno, ekaina, ekainaren bian izanen da, eta bueno, uere konsumo talde bezala, beste konsumo talde ekin batera parte hartuko dugu eta gure alternativa erakutsiko dugu bertan. Ez? Bai, antolatzaileak edo parte hartzaileak, konsumo eh, taldeak bai, eta beste talde eragileak ere parte hartuko dute edo? Bai, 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 horre eh, parte hartzen ari dira, pues, eh, bai sindikatu batzuk, bai mugimendu ekologistak, e, eh, bueno, e, eh, eskuntza, eh, Ezkuntzako jendea ere parte hartzen ari da, e, bueno, e, ekonomia, e, energiako enpresa batzuk ere ari dira parte hartzen, energia alternatibakoak, eta bueno, bai, eragile asko ari gara parte hartzen. Ostegun honetan e, badugu katakraken irunean e, batxar bat, eta bueno, poliki-poliki ari gara pues, festa polit bat antolatzen. Hori da, zuek ere nola ez, ba, tomate gorriak bertan ongo zarete, eta ja bukatzen joateko pixka bat, aipatu e, duzu, e, momentuan, lau, lau zonatan banatuak zebetela tomate gorri? Bai, e, azkenean, bueno, sortu ziren zazpitalde, azkenean gelditu gara lau bakarrik, eta, bueno, pues bai, badugu alde zarrean bitalde, hemen errotxapean beste bat, eta burlatan e, bai, beste bat. Bai eta e, saskiak biltzeko orduan edo hartzeko orduan gune konkretu batetararen batean uzten dira edo nola izaten da banaketa hori? Bai, bueno, ba, e, banaketa, bueno, eh zaskiak eramaten dira leku guztietara, ez? Bai, bai aldezarrera, bai burlatara eta bai errotxapeara, Astelenetan egiten da banaketa eta bueno, normalean pues bueno, astelenean bertan hartzen dugu edo bestela aste artean, bai. egoitza konkretu batean edo etxetara edo Ez, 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 egoitze, egoitzetan, bai, burlatan adibidez e, biltzen dugu peina batean, hemen aldezarrean, auzoenean eta zabaldin, eta errotxapean lab sindikatuan biltzen dira pultsak. Horen behar bada ikusentzule e, baten bat egunen da begira, eta jo, nire auzoan zoan, ba, nahi ere ez, e, aski da ez, berain artean pixka bat mugitu, zuekin solastu, eta bueno, azkenan e, berrogei eta marre euroatik e, kalitatezko bertako produktu ez osaturiko saskiak ba, hartzea eta jatea, ba, azkenean bueno, aurrera pausu garantzitsua da ez, eta bueno, pixka batzuk diozuna, ez da bakarrik e, bertako produktua konsumitzea, hori konsumitzekin, balortzen dugu ba, bertako ekoizileak aurrera jarraitzea, hori. eta pixko bat kapitalismo honer ere aurre egiteaz. Hori da, hori da, bai. Bai, bai, mantendu behar dugu hemengo jendea, ez? E, alternatibak sortu behar dugu hemengo jendea ere, bueno, bere baliabideak e, izateko, ez? Eta, bueno, eta, eta gainera, bueno, pues, e, e, agrikultura ekologikoarekin egiten dena da, bueno, e, inguru, ingurunea e, zaindu eta ta bueno, produktu oso onak ni nabaritu dut pila bat e, e, e el, elikadura ekologikoarekin E, Asi nintzenetik, bueno, ez apenaz gaizotzen naiz, eta, bueno, eta familian ere gauza bera gertatzen da. Eta bueno, oso posi gaude. Hori da, iruñarrian ere, eta iruñan azkenean, e, Nafarrosotik populazioa hundia biltzen da bertan, ez? Eh? E, bai herriberaldetik edo bai iparraldetik sakana, bortziriak, baztango jendea, ba, ba jende askoia bertan bizi dena, jendea ere horrek ere lotura handia du lurrarekin, oain iritara etorri da, baina bere nortasuna askotan e, eh, lurra ilotua du, eta bueno, ba, dela jendeak ba, horrelako zuek bezala, horrelako ekintzak, horrelako pausuak ematen, eta zuek ere, ba, ber, poliki poliki, ba, jarraitzen du zuen gutxienez ez, orain arte bezala, Nahi. eta bueno, jendeak eskatzen modu, ba, produktu berriak eta gauze berriak, badana solastu eta antolatu ez. Hori da, hori da, bai, animatzen ja, dugu jendeari, pues, bai, gure gure kontsumo taldean parte hartzeko edo beste kontsumo talde batzuetan parte hartzeko edo edo kontsumo talde berriak sortzeko, ez? E, Beharrezkoak dira e, bueno, etorkizunerako, ez? Ba, osongi, ba, eskerrak haunitz, Josu, ba, zure azalpenak emategatik, tomate gorrien hitza izategatik, zorion dugu egiten duzuen lanagatik eta aurrera, mi esker? Ba, vale, eskerrik asko zuei. Kontsumo taldearen inguruan solastu gara, badakigu barazkiak, arrautzeak, hogia, beharrezko dela elikaduran jatea, baina baita ere beharrezkoa izaten da aragia jatea. Gurekin peio sarratea dugu, bera almandozko gaztea, eta behitikotx abereak, edo behitikotx ikuyuko ba nagusia, eta berak erabaki zuen ba aragizko lan egin daizuela, eta kalitatezko aragia ekoiztu. Bueno, peio halaxe da ez, gaztea zeitu baina bueno, erabaki hartu zenuen, eta kontentzau da ez, erabaki horrekin. Bai, arraskonten nago, eta bueno, behin erabaki hartutea intzinatin bar da, pentsatu gabe bertze zeaukera ginen edo, beti segitu bar da lanian, eta bueno, momentuen arraskonten gaude. E, hemen, iruñan gaude, eta beti ere, bueno, populazio asko biltzen da bertan, jendeak jamardu, alik eta hobekien, Eta horretarako, ba, bueno, pixko bat, e, badakigu Nafarroan bertan e, denetarik ekoizten dela, eta pixo bat baliatu behar da bertako konsumitzaia ba, Nafarroan ekoizten diren kalitatezko produktu hietaz ba, kontsumitzeko. Ez, ez zure kasoan, e, aragizko behiak. Aragizkoak behiak dituzu, baina zure ikuia nola antolatzen duzu, ze atatzen duzu behi horietatik. Pues gukiten duguna da ziklo osua, esten dugu ziklo osua, erditzen dire behiak eta aratsak guk gizentzen dugu. Eta horietatik parte bat hasigarra e, asigarra saltzen salmenta zuzenan bidez partikularri, Nafarro osoan eta baita Nafarro, Nafarro azten bertzetoki betzuten. Eta bertze batzuk, pues, soberan daudenak edo benta zuzenakin ez direnak atretzen, pues, arategietara saltzen dugu. Eta e, beti ere, bueno, e, kontaktu zuzen duzu konsumitzaiekin, azkenean e, konsumitzaiak zautzen duzure produktuak, eta beti ere, bera galdetzen du pixko bat, ezakite galdetzeko orduan nola galdetzen du, zer galdetzen alda e, zurekin kontaktuan jarrita? Pues galdetzen duten pues lenbiziko gauzea berze sartzen den lotetan, prezioa eta gero gero ta gehi interesatzen zaio konsumitzailei pues nola produzitzen den aragi Azkenean klientiak nahi du gero ta kalitate gehiago ta jakin ongi nondik heldu den, zerekin elikatzen dugun gure animalek eta pixket pues hurbiltasun bat izen ekoizliakin. Hori da, e, beti ere ere zure aretzeak, Nafarroako aretzea edo ternera de Navarra IGParen barroan daudela, berme haundia du horrek ere, izen haundia ere du, bastan ere badaki nola baloratzen den, eta e, loteak, aragi loteak. Loteak iteko orduan, e, jendeak gauza konkretuak eskatzen ditu, edo loteak izaten dire pixka bat denetarik. Loteak guk, gure kasuan daude definituek, dela delakoz guretako modu unten aratze oso asaltzia, zetaz bertzen alde norbaitek eskatzen badu filetiak, bertze batzuk pos, pues, eragi pos, pues, sobratiko zen. Orduen beti daude definitu, daude gure web horrien, eta bueno, jendia momentuen konforme dago errekin. E, zer da, lote batek ekartzen duna, gutxo erabera? Pues lote batek ekartzen du aratzean pieza guziek, proporzionalki banatuek, Pues, aragi, fileteak, klase guzietaik, solomiloa, txuletak, redondua, txurrasko ere bai, pikadillo, bai. Aratxe bat duen aragi guzie. Eta, bueno, leto, lote oso erakargarriak, eta pixko bat ezakit. Ez da, aski ez zure kasuan, ba, azienda ungi zain du, e, azienda koiztu, ba, izik eta gero, irtera bat emartza jo, hori eta talan handia da, ez? E, iltzeko ordoan nora eramaten duzue, nola zatitzen duzue, pues guk ematen dugu, bueno, hiltzen da Iruñeko mataderuan, eta gero sanguesara ematen dugu despiezatzera, zamalde ekiten daku, zamalde batu eta bueno, gu han bertan egoten gara, kusteko dena ongi atratzen dela, eta loteak gu nahi dugun bezala moldatzeko, eta behin despiezatu eta enbasatu ondoren guk atxaldian ja egiten dugu repartua. E, banaketa hori inaurretikan, den bizikok bezorekin kontaktatu behar da, ez? Zakit, antolaketa hori dena nola da, et zure telefona badute, e, eskaerak aurreko astean egiten dire? Pues, ematen dugu, ja, ematen dugu irurte unekin, eta orai gehiena erabiltzen dugune da WhatsAppa. Aste pare baldenago, nik patzen dutela ik data bat noiz banatu behar duten, bieltzen diot kliente guzia, imezu bet eta jendeak pues, erten du, pues, unteko aldien badut edo eskatiko datzut bertzian edo eta gutxi gora bera pues, bautelaik kopuru bet, pues, orduen hiltzen dut edo aratze osoa edo erdi edo eta gero pues, jendeak ere kontartatzen du baztango zaporean bitartez, folietu batugu, baztanen banatuek, web bidez eta nabaritzen dugunea uniz da, pues, jendeak konten dagona, pues, erraten dena elboka-boka, pues norbaitek probatzen badu, pues ez dakit bera nahi anitzen edo, koñatuen itzen edo, pues interesatzen zaio lagure produktua. Orduan, eh, bastango zure aretzen aragia, ba, esaten zuk esan duzu bezala, Nafar edatzen da, eta, bueno, hori gaur egunen garrantzitsua da, Garrantzitsua da, ekoizlearen eh, zat, eh, badakigu, ba, superfizia undioitan, ba, bitartekari asko ibiltzen direla, azkenean e, abiatzen den preziotik bukaer arte prezio asko aldatzen da, eta tartean, ba, bueno, haunitz, haunitze gartzen dute zati bat. Zure kasuan, ba, bueno, zuri dagokizio, da, dagokizu zukeko izten duzuna, eta konsumitza ja badaki ez, salmenta zuzena dela azkenean, ez? Bai, nik uste salmenta zuzenakin gainera, jakiteaz gain, zaizaren jaten, pues, baduten kalidade puntu bat gehiago, pues, maduretzen duelako, zontzen delako zaragioi, amar egun kamaran, pues, eta ezin dute hori, ezin direlako zarri ja jabein ondute hor karnizerien egotia, eta bueno, nik uste salmenta zuzenakin badugun plus hoi. E, behin, pediduak hartuta, banak eta egun eristen delean, egun batean antolatzen zara banaketa eta guztiak egiteko edo? Bai, bueno, hasieran bai, hasieran gutiago, bezero gutiago gintuen, eta orai, Oraik eta gehi daude eta gara pisket pues egun betean despiezatu eta enbasatzen hasta azkenetan eta gusten badugu arrazo tope gaudela ya ja uzten dugu hortzeguneko banaketa. Batzuk hasta azken txaldean mertzea hartzen goizian pisketetan tolatu jendeak nola alduen. Bezeroan dako komodo izeteko. E, banaketa hori leku konkretu batean izaten da o partikularrekin geratu do lekutan da pues normalean bueno Nafarroan ematen dugu guk eta Nafarroti kanpo bieltzen dugu transporte enpresa batekin, hotzean, baina normalian hemen osa, etxera ematen dugu edo norbaiten lantokin edo gelditzen gara, baina beti klientia ematen dugu eskutera. E, zuk, esan duzu zure nagi hori ongi ondua goten dela, mar bat egun ja izaten du, konsumitzaiari iristen zehulekan, e, normalean konsumitzaiak hartu ala poliki-poliki jaten joaten da, edo tarteka, bueno, kongelatzen alda ere esatiren bat, edo pues gehiena kongelatzen dute, sobre todo pues amarro gehi lo, kiloko loti hartzen dutenak e, eh, sartzen dute izozkailuen, eta gero, pues bat, bile irauten die, jaten dute mantxo-mantxo eta eskatzen dute berriz. Azkenean, bos kiloko batek ere, pues eskatzen dute normalean familitikiek, bikotiak edo eta ezin, ezin da dena batean jan. Baina, bueno, erran behar da, aratzia behin izozkailuen sartute, urte bat irauten alduela kalidade honakin seguro. E, gero bai sumatuko da zaporea bai plateran da olikan, eta askotan aragia beraia sumatzen da zartagian edo plantxan da olikan, ez? beste leku batzuetako aragia edo, bueno, kalitatezko aragi bat, Nafarroan ekoiztua, baztenen ekoiztua, bai ikusten da mila modutara, ez, azkenen desberdintasuna. Bai, bezorok erraten dutena da, pues, ez dakit, baduela zapore ona, ez duela bertzeak bezala inurruk altzen, eta patzean, eta bueno, hoi importantia da eta e, aretzea saltzen duzu, poliki-poliki e, konsumitzaileak edo poltsak haundituz doaz, eta ez egite merkatuetan, beste leku batzuetan ere saltzen duzun, edo salmenta zuzena bat ipat egiten duzu? Pues normalian salmenta zuzena, perren bo samarreta eta hogeiko lotiak, koloteak, hasi dire batzuk ja, edo osoa erosten ere, eta noiz ere bai saldu dugule, pues donosti aldera eta restaurantetara. Baina gehien bat, errangon atzu, neuneko laro dela lotetan partikularri. E, zuk aipatu zela aretzi ardia eta etxeetan bizi direnak edo baserrietan edo etxe ba, gaur egunean e, arkon edo izuzgailo hundioietatik edo zeinik izaten du etxean bat edo bi, eta ez da txarrez dara, ez, ez e, behin e, inbertsio bezala erosten duzu, zatitua duzu dana, oso eskura, dana identifikatua, eta bueno, ordua duzu ja ba, urte osorako aragia, ez? Piso merkeixo eta da ere, ez? Bai, proporzionalki merkeago atretzen da. Ezkaren eskertu behar duzu, klientiak ere ez esforzu iten duen, aratze erdi edo osoa emanta, eta guretako ere lana izerrexago da, orduen merkeago da bai kalitatea, aragiak kalitate bat izateko zein da sekretua edo ze ze hartzen duzu zeu kontutan. Po pues sekretu importanteena ere ustez bi gauz. Alde batetik e, likagaiak, albezai naturalak izetia eta animaliek ongi likatuak egotea eta bertsaldetik izango zen pues animalien pues ongi izatea, ongi egotea, estresik ez izatea, kamionan adibidez gaten dela ik, iltegira, pues albezain ongi egotia, eta bueno, bere bizitzan zehar, beti ez egotia animaliek piletuek, eta beti sanidade on bat izatia, kuadra barnean. Eta gero e, zueke Nafarroko aretzia terne Navarraren barruan egotekin, horre kalitazko beste zigilu bat da, horrek ez dakit e, tarteka, zenbait e, auditoria, inspekzioneak edo kontrolak ikilago egiten dire? Bai, tortzen dire tarteka, pues, tokatzen zaitzu igual urte batzuten, pues bizpir urte segido, bertze batzuten gutiago, baina bai, tortzen dire, repasatzen dute dena ongi, animaliek, pues, beren raza izetia, eta maikin bos, lau bos hilabete eta eta bai, behiretzen dute bai. E, zen duzu bizizarete, zuen azienda duzu. E, da zen duzu, desberdintasun handia tasun ondia dago Nafarroan, badakigu tutera batean, azienda bere egotea edo Almandozen zen egotea, ba, aldatzen da, ez, aldatzen da klima, ez? Pixuat ere danak zer ikusi izanen du, ez? Bai, azkenean gure klima sarraso na da, nere ustez benpin. Azienda idukitzeko ordo, nahi baduzu elikadura natural bat izen, eta etxekoa izen, pos, behar duzu urie arras importantia da, eta guk zortea dugu, pos, bastan aldean uri lexente botatzen duela, egia da neguen lan maten da kule, baina, bueno, dena ezin da bikain izen, asike, ongi dago e, aretzeak goizten dituzue, aretzea saltzen dituzue, horretarako, bueno, behiak behar dira, zezenak edo inseminatu, pixko bat horrek hori pixko bat behiko purua aret sortzen diren are, aretzeak hartzen ari zara edo poliki poliki hau dituz ez eta zaharraza. Pues, gaur egun izango dugu berrogei berrogei bost behi, eta bueno, nire itxean sobretu da bat kostumbre txarra dena guztetan zaizkigule, eta uzten dugu hauni itzamatako, orduan mantxo-mantxoa igara hunditzen. Eta, bueno, normalean erabiltzen dugu zezena. Neri partikularki guztetzen zait zezenakin lanitia, naturalago delako, ez ez dakit. Guztetzen zait, naturala izetean nahiz eta batzuten, pos, behar da, eta iten da, baina momentuen hola manejatzen gara. E, aretzeak ateratzeko orduan, bueno, e, aretze bat, ongi, e, fertilea aldetik handa behiak ongi daude. Bai, momentu honten arrez daude, hasi garenetik etxeko siluataiten abaritzen dugu indarrian daudela eta arrez ongi funtzionatzen dute la aldetik, gero batuzu altibajoak, urtean berna, su den eta jaisten da pixke bat, baina bueno, momentu uzkonten gauz eta ez palimeda eritasun reproduktiboik edo normalean ongi gaten dire. E, beian, adine aldetikan pixko bat... E oreka bat poliki poliki bihatzari zarete edo daneak adintxu antzekoa dire? Bueno, azkenean pues, zarrak entzentuzu gazteak sartzen dira orduen beti daude pues, media pues, egongo da sei zazpi urtetan, izango dire behi gaztek eta bertze batzuk ba, magos ama sei urtekoak baino. Normalean beti bilatzen da oreka bat. E, zuen kasuan e, behian iraupena edo zaur, zaur bat urtetan zaur, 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 batzu gehiago, batzu gutiago, pues, arazoak tuztelako da, baina normalean adin hortan ez da utzi barrere sobera zartzera, gero behi horrek ere rentabilitate bat maten datzulekoz, gizendu eta behi horrek ere ematen du, orduen, pues, haiatzen gara ongi gizentzen eta amairo amalau urte bitartean kentzen. Eragi aldetik, e, aretzearen aragia, behiaren aragira, ez balintasun sumatzen da? Pues, nik egierteko behia ez dut taunizian, normalean etxeko hartzi hiltzen dugu, baina nik uste behiare ona hona den. Behi zar bat ongi gizien dute eta ongi engresatute, txuletak eta benpin fama gehiago izeten du behianak. E, alman baztanen kokatzen zarete, e, konsumitzaileak e, zuen e, poltsak, odoloteak erosten dituztenak, ba, nafarrosokoak eta kanpokoak, e, turista asko etortzen da, ez da denez, nozbait baten bat, bastanera horbiltu eta izu, Epeio, urbiltza lagara zure ikuibura edo pixua jendea jakitan nu, no no nola bizi den edo nola ikusten duzuen hazin da. Bai, pastu zaiku, azken urteetan baztango zaporea sortu dugunetik tortzen da jende desente uden. pues Espainia guzitik, pues, tortzen aldire Balenziatik, Kataluniatik, Galiziatik, tortzen da jende hau nizu bai, Txileko jendea ere izan dugu. Ta bueno, pues, oier dire gehien bat bieltzen dugune gero kanpora. Probatzen dute gure aragi, guztetzen zaila gure ikuloan nolakoa den, eta gero etxera bueltatzekin eskatzen dute. E, ikusintzuleak jakiteko, batzuk baztangoak e, jakin dute, baztangoak ez direnak behar bada ez, baztango zaporeak, zer da? Nolatan sortu zen edo zer da? Pues sortu zen e, abeltzain batzuk elkartu ginelaik, pues nolabait ezagat, ezagut, ezagutarazteko gure produktu ezein den eta Bertze irten bide bat atratzeko, erran duzun bezala pos, intermediarioak etakentzeko eta zuzenian saltzeko, eta pixketo hartzeko ere hiendia, pues, ez dela bakarrik pues, aragi edo arreoltziak edo ekoiztia. Kontuten hartu behar dute ere guk inguru, girua zaintzen dugule, saiatzen gara bezain ongi zaintzen, eta ez dutela bakarrik guk produzitzen dugun produktua erosten. Gibeletik ere bada lan gehiago. Osa, adibidez elikadura erosten madugu kanpotik, pues hoiei era dire jatera ematen nahi dire eta ez da bakarrik ikuluen iku afera. E, kaso horretan, e, orduan baztango zaporen barruan, e, koizlen elkarte bat zarete, eta e, koizdoien barruan, ba, denetari da, ez, eragizko behiatik e, aritzetik hasita, ba, arrautzeak, e, gazta, denetek, ez? Bai, badire, pues, nik erango nuke, lehenbizko sektoreko elikagai haunitz, barazkiek, badire mermeladak ere, esnia, es, gazna bezalako esnekiek, arroltziak, bai, bai, bada denetek. matxa ere bai, sagardoa ere bai, eta izango dire gehi orain momentu unten ez aiten ako kurritza, baina badire desente bai. E, bastanen denetarik ekoizten da, azkenean zuen produktuak ezau tzera ematea helburu eta gero kontaktatzeko orduan e, konsumitzaia partikularki ekoizle bakoitzarekin jartzen da kontaktuan, ez? Bai, normalian bai. E, Aztionaren folieto hoietan aldu gure informazio guzti, elbidea, gure telefonoa, gure web horri eta bai, normalean gurekin patzen dira zuzenian. Ba, osongi, ba ikusi duzu, peio sarratea, bera abeltzaina, behitiko hotx abereak, alman duzen, egoten dira beraiek, eta beraiek ere ba, bastango zaporeak elkartaren barruan daude, kalitatezko produktuak konsumitzaileari ezagutzeraman eta kontsumitzea beraiek dute helburu eta ikusten dugu ba, bueno, ba, lan garrantzitsua egiten duzuela peio azkenean bueno e, badakigu horra dela ez lehen sektoretik bizitzea ba Azkenean, bueno, e, ofiziori, ofizio hori behar du izan ere, bestela gogorra da ez ordu asko, asteburak ere lan, eta, bueno, ez dakit zer mogu zena duzu hori. Pues bai, gogorra da, baina ni, ni gustora nago, ematen dut, jendeak ertzen du batzuten, pues nola egotan altzara asteburu hainbertza asteburu buru de lagunekin egon gabe, baina, bueno, pues, azkenean arpatza izut arte bat. Ez da dena beltza gero egidea da ere, pues, guk ez dugule gure gu gure jefe propioa gara eta noiz baitere bihar bali egun bete edo azte pues, antolatzen gara eta hartzen dugu. Bo, zongi peio ba esan dakoa, segi zuen lanean, ongia izate, eta ba, beste bat arte, mila vale, esker gara negatik. esker mila zuei eta nahi zuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen harretagatik, bagurtzen gara datorren saio arte. Ongi Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.